argiaren seme eta egunaren oinordeko, abia gaitezen denok jaunaren gana goizean. Usatu ditu goiz albak gure baitako ilunak, eta pozaldi betea sortu digu bihotzean. Aintzaren aita jainkoak argi ditzala goiz argiz, gure begion itzalak ikusarazi bidean. Azken orduan dezagun seme nagusi habaitan, eskuratu guretzako utzi zuen ondarea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. bihotz berritzera dei egiten gaituen Jesukristo gure jaunaren grazia izan bedi zuekin, Eta zure espirituarekin. zenideok bekatuak aldendu egiten gaitu jangoikoagandik eta geure anai arrebengandik egin ditzagun bakeak, damuturik bekatuan barkamena eskatuz. Jesus jauna, gure erruak garbitzen dituzuna, erruki jauna, Erruki jauna, Jesus jauna, gugan bihotz garbia sortzen duzuna, Kristo erruki, Kristo erruki, Jesus jauna, salbamenaren posa berriro ematen diguzuna, erruki jauna, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, Amen. egin dezagun otoitz. Zure graziak jauna ez gaitzala inoiz ere utzi, baizik eta egin gaitzala zure zerbitzari zintzo eta eman diezaigula beti zure laguntza. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Danielen profezia liburutik. Egun haietan, Azariasek zuaren erdian zutik honela egin zuen otoitz. Zeure izenaren ohoreagatik ez gaitzazu betiko zapustu jauna, ez hautzi gurekin duzun ituna. Abraham zeure maiteagatik, Isaak zeure zerbitzariagatik, Israel zeure santuagatik, ez ukatu guri zeure errukia. Haiei hitzeman zenien zeruko izarrak eta itsas bazterreko ondarrak aina ugarituko zenizkiela ondorengoak. Orain ordea jauna, herri guztietan txikiena gara. Mespretxaturik gaude mundu osoan geure pekatuengatik. Aldi honetan ez dugu erregerik, ez profeta, ez buruzagirik, ez erreopari, ez sakrifiziorik, ez eskaintza eta ez intzentzurik. Ez dugu lehen fruituak zuri eskaintzeko tokirik, ez zure errukia non aurkiturik. Baina bihotz damuz eta gogoa palez gatozkizu, arga itzazu honez, ahariak eta zezenak edota milaka bidotz gizen erreopari eskainiko bagenizkizu bezala. Gerta gaitezela gaur zuretzat opari atzegin, eta izan gaitezela zure jarraitzaile leial. Ez bai dira inoiz lotzagarri gertatuko zugan uste on dutenak. Orain bihotz bihotzez jarraitu nahi dizugu. Zuganako begirunez bizi eta zure aurpegiaren bila saiatu. Ez gaitzazu lotzagarri utzi. Joka ezazu gurekin zeure bihotzonaz.
zeure neurri gabeko errukiaz. Libra gaitzazu zeure ekintza harrigarriez, eta eman gorapena zeure izenari, jauna. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. oroitz zaitez zeure errukiaz, jauna. Oroitz zaitez zeure errukiaz, jauna. Azaldu niri, jauna, zeure bideak, erakutsi zeure bidezkak. Geidan azazu zeure leialtasunean eta irakatzi, zu bai zara nire jainko salbatzailea. Oroitz zaitez zeure errukiaz, jauna. Izan gogoan, jauna, zeure kupida eta maitasuna betidanikoak bai dira. Gogoratu nita zeure maitasunean, zeure ontasunari dagokionez, jauna. Oroitz zaitez zeure errukiaz, jauna. Entzungo alduzue gaur, jaunaren mintzoa. Ez gogortu zuen bihotza. Hau dio jaunak, itzul zaitezten igana bioz bihotzez, bioz bera eta errukitsua bainaiz. Entzungo alduzue gaur, jaunaren mintzoa. Ez gogortu zuen bihotza. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri, jauna. Aldi hartan, hurbildu zitzaion Pedro Jesusi eta galdetu zion. Jauna, nire zenideak bidegabekeriaren bat egiten badit, zenbat aldiz barkatu behar diot? 7 aldiz? Jesusek erantzun zion. 7 aldiz ez, baizik eta 7,000 aldiz. Hain zuzen, bere morroiekin kontuak garbitu nahi izan zituen erregearekin bezala, gertatzen da zeruetako erreinuarekin. Kontuak garbitzen hastean, dirutza izugarria zor zion bat ekarri zioten. Eta nondik ordaindurik ez baitzuen, bere bera eta emaztea, seme-alabak, eta zituen guztiak saltzeko agindu zuen nagusiak, zorra ordaintzeko. Morroiak orduan, nagusiaren oinetan auspesturik, arren eta arren, esaten zion. Emaidazu hastia eta dena ordainduko dizut, nagusiak errukiturik dena barkatu eta libre utzi zuen morroia. Baina morroiark berak atera orduko diru apur bat zortzion bere morroi lagunarekin topo egin zuen eta lepotik heldu eta ito beharrean esan zion. Ordain iezeidak zor didana, lagunak, oinetan auspesturik, arren eta arren esan zion. Emadak hastia eta dena ordainduko diat, baina besteak ezetz eta joan eta kartzelan sartu zuen zorra ordaindu arte. Beste morroiak gertatu ikusirik biziro zekabetu ziren nagusiagana joan eta gertatuaren berri eman zioten. Orduan nagusiak morroiari deitu eta esan zion. Morroi gaizto hori, horren beste zorra barkatu diandik, eskatu didalako, esaltzen bidezkoa iere eure morroi lagunez errukitzea nitaz errukitu nintzan bezala, eta nagusiak haserre dizian borreroen esku utzi zuen zor guztia ordaindu arte. Zuei ere gauza bera egingo dizue zeruko nire aitak, zenideok elkarri bihotzez barkatzen ez badiozue. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. gaurko evangelioan Jesusek barkamenaz hitz egiten digu. Eta Pedrok galdetzen dio Jesusi, zenbat aldiz barkatu behar dugu? Eta guzti honek, galdera honek bere kontestua daka edo bere zentzua dauka garai hartan eta juduen artean. Juduen artean diskutitzen zuten zenbat aldiz barkatu behartzan, norbaitek kalte egin ezkero. Batzuk esaten zuten ezer, hau da,
ez zela barkatu behar, bueltatu behar zitzaiola, kalte egiten zuenari. Beste batzuk, behin barkatu behar zela, baina bigarren aldiz ja, ez zela barkatu beharrikan. Eta, hoberenak edo errukitsuenak esaten zuten, 7 aldiz barkatzeko barkatu beharra zegoela. Txienez 7 aldiz, hau da, 7 da juduentzat eta Biblian zenbaki plenoa edo zenbaki perfektua, eta orduan 7 aldiz barkatzeko barkatu behartzela, baino handi gainera ez. Eta Pedro horrela dijoa Jesusen gana, ez? Galdera eginez. Zenbat aldiz barkatu behar da? 7 aldiz, esan ez bezala, ni onenetarikoa naiz, eta nik onenak esaten duten bezala ez, esaten dut. Eta Jesusek esaten dio, 7 aldiz ez baizik, eta 7 aldiz. Hau da, beti barkatu beharra dauka. Barkamena ez da inoiz inori eskorik ematerik. Eman behartzaio beti barkatu beharra daukago. Eta gero Jesusek adibide bat edo parabola bat kontatzen du, ez? Errege batek kontuak egiten hasten da, eta ekartzen diote bat, zerbitzari bat, ikaragarrizko zorra ziona. Euskerazko traduzioan esaten du zorra handia zeukala. Originalean esaten du 100.000 talentuko zorra zeukala. Garai hartan talentuak zertziran. Talentuak ziran, talentu bakoitza zan, balorea zan, 20 kiloko urrea, suposatzen zuen. Pentsazazue gizonarek zeukan zorra bere nagusiarekin. 100.000 talentuko zorra zeukan. Inoiz ezin izango zukeen ordainduko zorra. Ezin zezakeen inoiz ordaindu. Naiz da, milaka eta milaka bizi izan. Ezin izango lukeen inoiz zor hori ordaindu, zerbitzariarek. Baino, berak barkamena edo barkatzeko eskatzen dio, zorrura barkatzeko eskatzen dio, eta nagusia errukiturik barkatzen dio dena. Eta libre, aske uzten. Eta gero, esaten digu Jesusek, gizonura bera, kalean, beste bere lagun batekin aurkitu zenean, lagunarek 100 denarioko zorra zeukan, zor txiki bat zeukan, berarekin, barkatua izan zitzaionakin konparatuz, zorra zeukan, eta traduzioak ez du esaten euskerazkoa, baina originalak esaten du 100 denarioko zorra zeukala. 100 denario bakoitza zertzan, bazan urrezko zilarrezko monedatxo bat, eta gramo gutxiko zilarra zeukan, bakoitzak jornada langile bakoitzak egunean denario bat irabazten zuen garai hartan, normalean, orduan 100 denario zortzizkion, 100 eguneko jornala zortzion lagunarek. Eta barkatua izan zen lagun gizon horrek ez duka kapazitaterik bere lagunari barkatzeko, baizik eta kartzelara eramaten du. Eta horrek dudarikan gabe bere ingurukoen artean eskandalua sortzen du. Dudarikan gabe nagusiak gizonari barkatu ziona jakina izan zen inguru guztian, olako zorra barkatzea notizia da. Beraz, denak eskandaluzatu egin ziran gizonarek egin zuenarekin bere lagunarekin, kartzelara eraman zeukan zorra arregeitikan. Beraz, nagusiak hori jakin zuenean, dudarikan gabe, zerbitzariari deitu eta bere zigorra eman zion. Horrekin, zer agertzera ematen digu Jesukristok? Jainkoak guri barkatu diguna, dela guk barkatu dezakeguna baino askotaz handiagoa. Guk jainkoari egin diogun mina eta ofentza ezin dezakegu inoiz ordaindu. Ezingo genezakeen inoiz ordaindu. Gure eskuetatik kanpo dago jainkoari guk ordaintzea egin diogun mina edo pekatua. Berak
barkatzen gaitu. Bera errukitu egin da gutaz. Eta aldiz guk lagun horkoak guri egin diezaiguken kaltea berriz, konparatuz oso txikila da. Oso txikila da. Eta naiz da, ofentzarik edo kalterik handiena egin bizitza hontan, baina hala ere oso txikila da guk Jainkoari egin diogunarekin konparatuz. Beraz, guk ez daukagu eskuzarikan gure lagun urkoari beti barkatzeko. Eta hori eskatzen digu gaur Jesukristok, hori erakusten digu gaur Jesukristok. Barkatu beharra daukagula, errukitsuak izan behar dugula eta beti barkatu behar dugula. Hori dudarik gabe gure indarrekin askotan ezin dezakegu lortu, baino Jainkoaren graziarekin bai. Halaxe eskatzen diogu gaur, Jainkoari eman diezagula grazia hori, hala izan dadila. Egin diezaiogun otoitz aitari Jesusen izenean, Aita Santuaren gotzainen eta apaizen alde, barkamenaren sakramentua ospatzean, Jainkoarekiko eta elkarrekiko adizkidetzea bila dezaten zenideen elkartean. Eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Gogorkeriari, bedegabekeriari, gorrotoari ez diezaiogula kalte handiagoa eginez erantzun barkatzen eta hon egiten zaiatuz baizik, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Munduan zapalketarik eta zarrazkirik ankerrenak egiten dituzten handiki eta indardunek alda dezatela beren jokaera herri guztietan bakea lora dadin, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Jaunaren mailan bildurik, Eukaristia ospatzen dugunok izan gaitezela beti barkatzaile, zeruko aita bezala, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Aita errukitsu, guk merezi izan gabe ere barkatu egiten diguzu bila dezagula barkamenean egiazko zenitartea, egiteko bidea Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Berinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo ziaren, ogi. Bedenkatua zu jauna, orain eta beti. Berinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardoa umatzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaiguetiko zorionaren edari. Bedenkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, opari salbagarri honek garbi gaitzala geure bekatutik eta eman diezagula zure indar salbatzailea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunakan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Gorputzaren barauaz, gure grina txarrak
esten dituzu, gure bihotzak jasotzen eta indarra eta zaria ematen Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, aingeruek zure onditasuna goresten dute zerutar espiritu eta botereek, zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatzuak zuri auspez agur egiten. Ustazun berak bai ditu zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotza. Santu, santu, santua, dira guztien jaiko jauna, zeru lurrak beteri dauzka, zure bizirak, Osana, zeru goienetan, bekatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, alondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian, zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean, joan diren gure zenideak eta hildako guztiak. Aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkiguarren guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Goikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zeitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere.
emaiguzu gaur egun honetako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu ziten taldian erortzen, baina eragaitzatzu gaitzetik. Eragaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizueten ere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta izietan, Amen. jaunaren pakea beti zukin, Eta zure espirituarekin. maiozue pakea elkarri. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, Zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen, hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor nire etxean zartzeko, baina ez ezuiz bat eta zendazko naiz. Jainko gizon eginari, agur ospe honezpena. Jesucristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna. Jesucristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna. Mundu guztiak bete dezala, Jesucristoren legia. Mundu guztira heldu dadila, arek dakarren argia. Jainko gizon eginari, agur ospe honezpena. Jesucristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna. Jesucristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna.
Egin dezagun otoitz. Jauna, hartu dugun sakramentu honek bizi berri gaitzala eta eman diezaigula aldi berean, bekatuen barkamena eta zure laguntza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta abisu bat, esan eta gogoratu, joan zen igandean ez nizuen esan, eta datorren ostiralean, bostetan, hori esan izuen bostetan, Betaniatik botatzen dute, aita zainduak egingo duen konsagrazioa, Ukrania eta Rusiarena, eta hemen Elizan, ikusteko aukera izango dugu. Orduan bostetan etortzen baldin bazeate, hemen aukera izango dugu, hemengo telebistan ikusteko. Gero zeitan meze izango da, zeiterditan guruzbidea, Jesus gurtzere pineko dugu eta guruzbidea, eta gero, ostiralean 8, hori nizuen esan, 8 hemen parrokian, sinodoari buruzko txarla bat edo txarla bat izango dugu. Etorriko da Mikel Iraundegi, Elizbarrutitik, eta berak sinodoari buruz hitz egingo digu, zer lan egiten nahi dian, eta klabe batzuk emango dizkigu baita ere guk geure etxean lan egiteko. Orduan gobidatu azudetez, ostiralean 8 izango da hori, 8etan, 8etatik 9etara, eta gonbidatu azaudete. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean, eskerra jainkoari, zuzara gure ama, zugure erregina, eguzkia bezin, alaitatze Andre Xamurreta guztiz hartzua, zein ederra zaude, aldare horretan, ta nola zabaltzen dezun basoetan. Zeru kolorien usai gozoa, ta nola zabaltzen dezun basoetan. Zeru kolorien usai gozoa, zeru